Gabon eta ongi etorri denoi, gora bihotzak, gora zarauzko gau ederrak, gora begotxu ojinaga, gora honintzen behita, gora eta Gabon. Gabon. Gora Iban Gartzia, Gora bihotzak eta gora dana. Bai. Eta gero gora Nogales edo gora Legolas ez dakiz esan behar dugu, hemen ari da geziarekin ez dakit afari bila edo zer, gaur ez duzu taperra ekarri afaltzeko Nogales? Gaur udara da. Eta udaran ze pasatzea, maitasuna daola, gori. Puri. Bero. Eta biemena bilba, gezile botatzea, hori. Peter Pan bezala. Pizkagaio praktika ubertan. Eta zeba, irutze zegulako udaran, bikote, bale, Ez saltzatzea egia. Hau saltzat daude. Udaran ez egertatzea, maite minute gala. Baino, Euskaldunako mengia pixkat lotxatilak. Ala, omenia. Bai, lotxatilak eta kostau ite zaigula esatea elkarri matxe zaitut, ez dakit, zeitutxe zaizue? Miren, matxe zaitut. Nik uste ia azteko gaudela. Orain, bateri lotxari gabe pasako dugu hemengo pasarela zoragarria. Banaka, begotxu, uztuk badakizu zerbait. Begoña, beraz, begotxu ojinagarekin hasita. Begoña, gora bego, gora bihotza, gora geziak, ere? Ni beti nahi izan beinti. Beitu hau. Artaziarena eginez, orintza. Onitza, gari, auzuretzako. Iban Gartziarekin. Iban, zuzatoz, maitasun bila ez da? Ala nato. Eta zuek zatozte, ze gaur, furgoneta... Furgoneta? Zakit, non utzi duen, baina hemen non baitu utzi du, furgoneta hartuta etorriko da Julen Aspe. Berak, hemendik aurrera ETV-bin esango du, hau pai! Eta guk gaur, arekin batera esango dugu, gora bihotzak! Juhu! Gora beraz, gutarrak, gora bihotzak, gora dena. Gora! Begotxu ojinaga, nazioarteko neskarik simpatikenetako bat. Eta guapanetako bat, barkatuzko. Gorrek. Honintzen behita, nazioarteko bertxolaria. Bai, Gabon. Eta Iban Gartzia. Zer esateztu, Nazioarteko... Pelota bat ateako, pi. Nazioarteko kolaboratzailea. Bai ala bai. Sin dudari. Ondo da. Gauza bat, beira, zesan berrizun, hemen egia maitasuna, gora, bera, ez dakize, baino, hemen gaude udaran, ez da? Eta Euskal Herrian ze gustatzen zaigu udaran? Festa. Eta gu hemen gaude Euskal Herriko festa guztita juteko. Dauzkagu, Iruñan, Nerea Mazo, Kaixo Nerea, eta Pasaian Txon, ditugu Ander Elordu eta Carmelek Isasola. Gabon! Hola denoi. Iruñara goaz, azteko eta Nerea Mazo, ze ambiente, ze ikustezu hor? Gabon denoi, bai, Iruñan gaude sekulako ambientea daukagu gaur, bi arrasko dira Sanferminak, baina ale ere, iria bete eta go ikusten duzuen moduan. Gaur sorpresa asko ikuko ditu programak, arratsaldean bertan egon gara, nola prestatze dituzten Sanferminak ikustera, eta beraz, interesatzen baldin bazaizu zer ari den gertatzen Iruñean, geratu gurekin. Aupa Sanfermin! Aupa, eta guk beste gauza bat, esan behar dugu baita ere. Egun bat. Ordu batzuk. Bezperetan gaude, bezperaren bezpera. Ordu batzuk. Egun bat hori da, egun erdi bat besterik ez baita esateko Gora Sanfermin! Bihar eguardiak jarriko dugu jazapia lepoan. Bihar bai. Eta, goratu aurten ere emango ditugula. Lehen da bizi, txupinazoa zuzenean. ETV baten. Emango ditugula entzierro guztiak zuzenean. ETV baten. Eta, Sanferminetako erronkarik interesanteenak ere zuzenean. ETV baten. Gora bihotzake! Gora! Sanfermin, oso bia. Eta esan dugu, leheno ze beste festa bat falta zaigu, Pasaian Txon ditugu Ander Elordui eta Carmelek Isasola. Kaixo, neska mutilak, Gabon! Aupa Gabon, Julen Gabon, miren. Bueno, Sanferminak Iruñan bihar, baina Pasaian Txon gaur hasi dugu Sanferminak, hemen orain dela gutxi, emon dugu txupinazoa. Baina, Carmele, zertan etorri gara gaur? Gu gaur gure erronkakin etorriga, atzoko moduen 40 kiloko arrixe prest dau, nik uste lehiakideape prest dau ezela, beraz, zainik ez gazten lehen bailen. Bueno, aurrera pasamongo dutegu gure 3 lehiakideari, Izar, Nora eta Jorge. Gabon! Bueno, platoan, hemen, zelako
giroa lehen egun honetan, atzo goratu behar dugu Zurbilen 30 jasoaldi. Amoroton markatu, 30 jasoaldi. Platoan, uste duzue 30 horrek gaindituko da bezala, iritsiko dire? Ni beti noa gora, nik dio 31, musean bezala. Nik esango 29. Galdetzen dute aberra faldu duten, begoinak. Bueno, ikusten da ber, euren apustuek emoten. Bale, zuek noiz baita aritu zarie harri jasotzean? Inoiz ez. Ez? Bueno, orduan, ez baino lehen hau, asingo gara. Bai? Hori da, zu prest hauz, ez da, Ander? Bai, ni prest. Txistua da kronometroa, listo? Ai, kronometroa. Hemeneko kronometroa. Hori da. Hemen txiribitue. Bueno, bakoitza bere postura. Vale, bueno, Izar, zeu hasiko zara. Ai. 2 minutuan, Ni urduri jartzen ez. Langa dago 30 altxatu. Vale. A ber, animoak, Vale, 3, 2, ba. Gora! Venga. Ondo! Abenga neska! Gora, Animo! Hortxe! Hau Izar! Oso ondo, ba! Zaila egin dugu, altxatu dugu zaila. Venga, beste bat. Iepa, hane pare bat. Bi! Venga neska! Bueno, indartxu nora! 3, venga, Jorge, animo! Amen. Lau! Ondo! Bost! Ondo idia, Venga, Izar! Denboraz? 30 segundu horrentxe. Denbora. 30 segundu! 30 segundu? Bai. Baina, 2 minutu dira. 2 minutu? Oso ondo idia. Kontuz! Hau panora, Baina gero 6! Aguantatu egin berda, Ritmoa jetxitea, Aguantatu egin berda, Bai, aber etxetan berrituzte erronka hauen apustua. Egin apustu. Etxetan. Erronka zale. Minutu bat orendik ez! Ama! Horrendik ere, minutu ez dute egin horrendik, Ai! Vamos, Izar! Deskaltxo bat hartu zaztu neska, deskaltxo bat Deskaltxo hartu. Oso ondo! Amaika minutu bat! Gorra! Segi. Pasai altxo neska gorra daude, Baita, pasai antxon ere, bai. Ez que... Honek. Amairu! Hau herri jasotzaile alda. Bai. Hau panora! Denbora libra. Hau barrera, Ez da baki sasolanekoa izan. Beti, hori Vamos! Bota du. Na, Jorge! Aida, badijo. Minutu terdi horrentxe. Zema guaz? Minutu Amasei! Otairu baietzei. Hala. Otairu. Amazazpi! Amazazpie. Emesortzi! Otairu. Honek merienda ere hartu dira. Hombre, programak ere gintza bere partetik jartzen du zerbait, Carmel ere. Oso ondo. Oso ondo. Otairu gotxuz, otairu. Zema? Azken 5 segundua! 5 segundu, Bi. Oira, bi! Ai, ama. Otairu gotxuz. Eta... Ekipo, torri! Platoan, 23 jasoaldi egin dituzte! Ez da marka txarra! Oso ondo. Oso ondo. Bueno, gustura geratu zarete? Bueno, bai. Emaitza polita, ez da? Bueno, pitxin bat gehiago elkozan, baina, Bueno. Eta eman dugu guztia, así que hori garrantzitsua da. Bueno, Carmel, ez da ikusi azuzuk. Oso ondo ikusi joaz, bakotxa bere teknikakin eta bakoitzak aldabena egin eta parte hartzi da garrantzitsuena hemen, osak ez zorionak beretan. Bueno, zorionak guk hemen jarraituko dugu, gero beste 3 parteide karriko dugu, beraz ez galdu. Oso ondo, eskerrik asko, kuadrilla. Eskerrik asko. Hau izan premiak, pasai antxon. Gero ikusiko dugu, a ber, 30 marroiek. Pakestetxien indeu porra bat. Eta nik esan dut 23. Zezuk dituzu, 23? 23 urte, eta 23 altxaldi indiko. Goxoki, txoa, Iban Gazteria! Oso ondo. Bueno, total. Eta, a ber. Euskal Herrian hasi da uda, ETV baten hasi da gora bihotzak, hasi da festak, toki pila batetan, hasi gara Gaztean ere udako kantak jarri eta jarri, turistak dabiltzan non nahi, eta horrek esan nahi du, beraz, udan, maite mintzea ere, tokatzen zaigula, tokatzen dela, bego, udan gehiago maite mintzen gara? Ba ez dakit, zientziak honen inguruan zerbait ikasi duen ala ez, baina nire esperientzia hau egia dela esaten du, adibidez, nik jakinarazten dizuet, maite mindu da eskondu nintzela udan, beraz, nire esperientziak hau egia dela esaten du. Bombazo, uda berean, niretzat uda, momentu perfektua, bai. Uda berean? Bai, ez, uda berean ez, baina udan maite mindu da, udan eskondu nintzen.
Osa, udan badaukago maite mintzeko... Bai, naski, beroa, ez dakit, jaiak, arropa gutxiago, dana gehitzen du. Bueno, eta hemen badakizu ez, belaunaldi desberdina ditugu. Gazteak, ezain gazteak, baino helduagoak, honintza, esperientzi askoko emakumea, ezta? Zuk zer diozu honi? Ez dakit, egia da udak ematen duela aukera, ez da, kalean bizitza gehiago egiten dugu, eta horrek ematen dizu aukera gehiago jendearekin rosatzeko eta ez dakizar, baina jake adinaren... Rosaketa hori, ezeak inizertixekin ez da batak. Hori da, zu tikizmiki samar zaudelako. Behin adin batera ezkero, aginak dituenarekin eta listo. Adinaren San Benitoarekin bagabiltza, hori. Kontua da, garai baten ematen diozula kriston garrantzia, udan, bai edo bai, norbait aurkitzeari, ez dakizar, baina gero, ez bada gertatzen, ez da gertatzen. Udazken ere garai ederra da maite mintzeko. Hau da, udarak ekartzeuna, nahi alergia ekartzen. Hori, izerdia baino kerragoa da. Hau ez dakidat, maitasunai buruz egialako, ze baino alergia sartu zait. Ondo zaude? Ondo no, oso ondo, primera. Horretzeko moduan gaude? Iban. Miren. Zuk ze ustezu, gazteok hor sartzen naiz ni, honintza, oaindik hor sartuko naiz. Tamarrante gaztieztea. Bueno, ordu nezen desago. Berando joven esatea oin, deskuentuek eta otamarrante. Ez esan edadia zein dan topia, eta zu gazte zehala, oso gazte zehala, zu bai ustezu lehen eta oain desberdina dala eta oain aukera gehiago dakaula maite mintzeko. Eta nin lehen zezako izan, nin lehen... Bueno, bere intuizioa... Nik esan berra dauket baitare, eta hau ikerketa batetik atea dut, ze gaur informatu inaiz. Esate dute, hau da enbezortzi 25 urte bitarteko jendie. Oso gazpia hartun. Gaur egun, berdeula, bikotekide bat, gure bizitza idealizatzeko. Eta ez batzea maite mintzen ze pasatzea. Karo, bikote gabere maite mindu gabe bizilek ezu perfecto. Baina estupendamentian. Ui, honintza. Ordu, ni ontsi bertan bakarrik guztua nago, maite mindu. Udan, nik itxetena da, jendeek guztau itxezat. Ze, karo, maite mintzie oso gauze potentie da. Bale, baina... Julara ez da beiterapre bat. Niri ez zait iruditzen. A ber, maite mintzea ez da broma bat, baina maite mindu zaitezketa, desmaite mindu etengabe. Ez daukazu zertan maite mintzea idealizatu munduko gauzarik handiena. Ez bikotek ideukitzi esatet, Ez, baina, a ber, nire galdera zan, Iban, que se te en la pinza, galdera zan, a ber, oain. Errexo aldakaut, ba, ez dakit... Aplikazioekin, miren. Bai, edo igual gehiago atatzegea, o desberdin hartatzegea, edo... Aplikazioekin biltzaitut. Bauzket pare bat aplikaute, nire mobilien, pare bat, batek ez dago funtzionatzen. Kontuan dizibili ez, kontu altzara, hor zautu zenun! Bai, Uda batean eta app batean. Bai. Ze app? Nahi nuen, esan teirizu? Bai, esan. Tinder ez da Tinderrekin bukatzea? Bai. Tinder? Ui. Esan Da nire aplikazioa, bai, eta beraz kontu ibili. Eta zu orain, haritu gara izketan, maitasunarena ez dela broma bat, eta zu orain maite minutua zaude? Bai, niretzako lehen broma bat zen. Baina hoi... Itxoi pixkat, barkatu, baina ikusten nahi nahi zor gizon bat, egon pixkat, a ber, lehen esan dugu maite mintzekoakin eta Iban García uste... Juan, torri! Uste, no bidua bilau bilotela, egon pixkat. Egon pixkat. Legolas, egin korri, Legolas! Etorri honea, mesedez. Hain naiz ikusten hor, barkau, baina, hola, mutil batzuk, izugarriak, eta bat oso ezagun naite zait. Bat ez, bi. Betu, hauek. Kaixo! Aizue! Hementxe, pasatzen ikusi zaituet, eta... Hombre, ezin ba. Ezagunak, kaso iteatorri altzeatezuek. Ba, esan dio ametzinarata. Ai, ba! Gauza, Iban! Iban! Etorri, ezke Iban nahi, mutilen. No bila. Eta bezat hemen solteron bat bada, hola. Iban! Iban, hemen. Iban. Bero, nebueno aurrena. Hola, Xabi, zemuzea, Xabi. Bimuzu, Xabi. Benguezea, Xabi. Behastikoa. Ondokua? Azkoitiarra, ni? Azkoitia, egila. Ez da, ondoan ez da. Pare bat mendiko distantixen. Haure osondo da, baina hau beste belaunaldi batekoa dakau. Haure azarkitua dakau. Bueno, haure pixkete... Bueno, hor da. Esan berrakatu osaba detela eta konfiantza dola, Bueno, zuek orduan elkarren artean numeruak eta emango zeate. Instagrama ematea. Matxin deu orduan? Indeu. Beitu arpeire? Bai. Matxin deu. Altura zondo gau. Julen, onintza, Begoña, matxin deu. Eta Iban, itxaron. Galdera dakat. Bai.
Bueno, eske hori da beste bat. Iban, egon da Donostin, maitasunai buruz ikerketa bat iten. Kristona, izugarria. Eta favorez, paso emango xot. Betu egon ez Donostin, dan ere konfiantzazko tokixe. Donostin asko ligatzealako, Euskal Herrixen generalien. Eta ikusi, bueno, zakigu. Hori, deskubritzeko, guazen Donostira ikustea jendia esategu maitasunen inguruen eta udan inguruen. Aurra bide. Guazen! Ai, enau maite. Maite nau. Enau maite. Kaixo, atxaldeon, zemuzea. Oso, ondo hemen lanian. Bai. Zautu zaitu telebizinoaz. Pare bat galderatxo. Pare bat galderatxo. Eskerrik asko. Maite mindutan zaude, cariño. Euskaldunak ezate oso antipatiko egeala, eta ez gala maite mintzen da hori egixan da. Ez. Ez, du maite mindutan zaude. Bai. 55 urte. Ene ba! Alde haien. Zenik ez da dinizten asko. Enez inoz maite mindu. Ba, eske hori probatin behar da. Bai, Bai. Aprobatzeko, hamen nao, libre. Beti nahi izan deteon, elatu izozkiden da batez. Zuri zen ondola da? Maitane. Ba, maitane dao, maitasunea irekita. Nahi dunak hemen txago de kontxako txirikito ontan etorri, erosi pirulo bat, eta pirulo hartien. Zemuzea, kuadrilla! Atxaldeon! Nola da zure izenan? Pareja zeate maite? Ez zeate pareja. Maite minuta zaudete? Ez tare. Naia, zeinekin zaude maite minuta? Klaseko batek galdu. Ene ba! Izena. Izena, ze izen dauke? Rodríguez, baina izena? Ez, izena ez dut esango. Bueno, izangoa Mikel, Unai, ez duzen izten maitasunean. Baina oraindik ez da heldu. Ni bezala. Hemen gaude zai, hemen txegatuko gea zaia barra jatzean lan. Norbait maite minuta baldau hemen! Ze gomendio matezkiatu niri maite minutzeko? Maitasunik ez? Gezki zabizte. Bai, gezki nabi. Adek aztientzako aholku bat maite minutzeko ta. Komendioa? Bueno, lasai hasi. Lasai segi. Eta gero, banidazkaten 71 urtekin, ja hitz egingo dugu. Oso ondo. Huntzak esateun bezala. Lasai. Ze pasatzea, trista altzaude, zer dezu? Ez ez du nahi atea telebista? Asko ligatzea telebista atea. Ia ligatuta nago. Maite minutua zaude? Eskerrak bat. Gaur 55. Ene ba, ke merito, txika. Bai, aitonakin. Ole, maitasunintzak, humilta xamurra. Are you enamorated o no enamorated? C'est une question indiscrète. Hori da baiet. Barkatu, zuk bizikletakin asko ligatzea lezu. Ez lezu ligatzea, kontuz akzidentie. Maitasun ju? No, maitasun. Zemat urte maite minduta maite? Pilo bat. Zifra nahi deu. Jope, hori behar duzu. Bai. Zazpita huts. 70 urte. Oi, maite, maritere, me encanta. Hain grazia zan. Neiko ezein gehiago. Bai, nahi dugu, gehiago. Bai, baina. Eman aholku bat, Euskal Herriko gaztiei. Bizi. Posik eta inori minen barik. Aten barik. Oso ondo maritere. Ondo, ez da? Oso ondo maritere. Hau pazu. Neiko. Ala. Maitasunan alde, haupa! Maitasunintzak, humilda xamurra, besterik etzekin, hain gazte. Horrentza, nik ikusi zaitut oso bat maiterekin. Maite da, bizi bizitza da utzi bizitzen. Esan du, bizi bizitza eta utzi bizitzen eta bizi pozik eta bizi lasai, eta gero esatek esan du. Hasi lasai, jarraitu lasai, eta gero ya. Eta gero ya. Hori apunta ondo. Hasi lasai eta hori ez da nire estilo. Baina egia da, maite mintzeko eta maitasuna bizitzeko egin behar duzula bizi eta bestei bizitzen utzi. Maitasunaren klabe bat da, besteari bizitzen uste. Hori dudik gabe. Bestela, maitasun hori toksikoa da. Nintzain bita 2023. Jakitearen zure estiloa zein da? Nire estiloa, beste bat. Lasai. Bai, zain lasai, azkenean kubatarrek esaten duten moduan hain más tiempo que vida, orduan bizitza mugatua da. Hain más tiempo que vida, hori. Hain más tiempo que vida. Zuadibidez, hasi nola hasi zinen? Azkar. Bai, azkar. Tinderren bidez ez duzu denbora galtzen, eta ez afari bat hartu ginen, eta oin arte. Begoña, galdera bat. Tinderretik ezagutu. Eta lehen musua eman arte?
Zema demora pasatzen. Aterako kronometroa erronkarekin bezala, Ez, ordu bat. Ordu bat? Bai, eskerok, ematza egin genuen, da jai beran geunden, beraz topatu ginen, da ez dakit, maitasuna. Baina jaietan zu Tinderrakin zaude? Baina eski. Kalimotxo bat edo beste baten artean mugikorrarekin. Zerritan, iban. Bai. Lentzian. Bai. Han kalimotxo bat eta bestearen... Gertatzen da. Hombre, gertatzen da, eta gertatzen. Honetan parrezak da. Menat, frogatu, Tinder aplikazioa mugikorran izan da. Miresgarria iruditzen zaite, egotea jaietan, eta aztia izatea, nik batzutan enuen izaten astirik. Beste batzuekin hitz egiteko, mobila ateratzeko modua, nik kalimotxo bat eta beste baten artean, beste kalimotxo bat. Baina egia da, aukera sortzen bada, eta gaur egun horretara dituta badago jendea, Enbeita, bideo batez lehen aritu gara belaunaldiak gora, eta beraz, zu aritu zara goragoko belaunaldi batekin ere izketan. Maitasuna dituak dira azken batean. Bai, gainera Bermioko generoa da... Aditu gorenak dira, Hau da maitasuna adierazpen, ni berriro jaiotzen banaiz, Bermiotarra izango naiz. Bai. Bai, eta Bermioko emakume batzuekin egon nintzen Mari Carmenekin maitasunari buruz izketan, eta, bueno, dena ezin dugu hemen erakutsi, baina entzutekoak da esaten dutena, ze uda daukagu idealizatuta maitasunarekin, baina zer gertatzen da arrantzalerri batean udan. Interesantia. Eman jozu paso zure bideoari? Hemen. Ikusiko dugu Marik eta Mari Carmenek, zenbat gauza interesante esaten dituzten. Aupa, Bermio. Aupa! Mari eta Mari Carmen, ederto gauz hementxe. Paisaje, derra, uden egoteko leku itzela. Ederto, tonpoiz ikusten dela, tonpoitzik atxina maike, jugara gorra maike baino hartzi. Tragede baino erkeztuli zonkitxezan. Aldan moduen. Goniri minaunan imperdible bat eta horrela. Lehen geuzek aldan moduen egezien, oin askoz be sofistikaduak dire bizi moduek. Esate baterako uden da, lige kontuek eta, zuen sasoien zelan ezetu zendu zen zuek, zuen bikotiek? Gure bikotiek, negun ezetu uden jutu zen. Neguen? Claro, negun etxirot zen zen da. Uden atunetan jutu zen zen. Eta neure lagun baten lehen guzu, han ezetu jutu zen neure mutilek. Eta antza, nire gizona gaur esan dutenak, laguneri zantzut. Haurin, eski guztatia, ez dara lagun izan jozten, berak errekadu. Mari Carmen, zuri berrekadu entzun baten bat izan. Niri ez da zerinok errekadori bai, ni gerniken ezetu nahon, niri. Gero nik ezetute gero, navegaten juzan. Mozorik emon barik, Mozorik emon barik navegetan, zen baden pora? Orduan nintzen izan daui navegaten, amaik hilibete. Da gero esan dozte, esan notzan, mutilagun eskonduten jatzu, no betxeran atorrenik oskondungo gari, hori da nire eskuen eskabidie nire gizunak indoztena. Ze diferentzi ikustezu zuek, lehen zuek ibilke zinen moduen eta gaur egun gazti erabizen moduen? Hori, haulan beti. Urrunera beti. Haulan beti. Oinaukiko bazen aukedie pareja barri baten azazteko, hasiko zintzeki ez. Ni etxera juteko, lagun esateko bai, erdu, ara, zu zeueneko etxeratxo. Zeure kantontilu zeu garbitzu, ni neuri garbitzuko ez. Gozo bat omon behar bada, ezeren behar bada, bebe, inala. Bai, todo lo demás, tu a tu casa. Aupa, Bermeo, esango dugu hori zere. Mari eta... Bai, aupa, Bermeo. Marita, jakitu biaren ahotsa. Bai. Eta gainera Bermeotarrak izan da, zer esanik ez? Bai, eta gantzotzilua zu garbitu, nire horia garbituko ditut eta. Maitasuna bai, baina maitasuna kutsatzen daben albo kalteak, fuera. Bakotxak beri. Nola ikusi ez zu, Begoña, hau? Bai! Nerea gombiatua. Begoña! Gorko nerea da. Utziko diozu tokia libre mesez. Eskerrik asko, gero itengo berita, Egotxu, eskerrik asko. Baina, sofara dikoa. Baina, gorko gombiatua da, ni gombiatu dut. Datorrela mesez, Eider Unamuno, Gabonon etorri, Eider Unamuno! Ongi etorri hausia da zure lekua, jarri eroso gurekin. Kaixo, Eider. Zer moduz? Eider da zerbait. Edo lasai, gugatik ez da izango da. Ai, hau me encanta, asmau berdeu zer dan. Bai! Atzo loan izteaz. Hori. Asunto hori. Asunto. Lehen nabizi asmau behar da, zer egiten duen, ze lanbide, ze ogibide daukan. Mauzet pista bat. A ber. Eiderrek uzten zaitu beti garbi.
un poco mística emateu. Mistika? Bai. Ze arima garbitu? Uste garbi, igual barruti garbitze zaitu. Kolonoskopiak egin ditu? Kolonoskopia izan daik ez? Garbiketa Ez. Gaizki, ez oazte ondo. Bigarrena, askok, eiderri, kolektiboari, belturra diote. Dentistia. Zesan du nintzak? Zeirugarren pista da, eiderrek uzten du mundu guztia, aho zabalik, aho Asmatu aitot! Dentista zara, eider. Dentista nahi. Eta gainera, hau apuntatu egin dut. Zara, esan digutenez, dentista inkonformista. Hori da. Eta hori zer da? Ba, ni naiz ortodonzista, dentisten barruan aparatuak eta ipintzeko ikasi neban, baina egon arte, hortzak okertu eta gero aparatu ipini biharrian, nik eitzen dutena da txikitzatik zaindu aparaturik biharrez izateko. Eta horregaitxik, inkonformista, edo lasin aparatoz ditu. Baina nola da hori txikitatik, zerren bitartez, nola, ze ditezu? Ez que gehatu nahi, nola txikitatik oso ondo irutzen zait, baina... Nola egiten hori? A ber, nik bizi guztian pentsau dut, hau azten dala genetika gaitxik, ondo dogeizki genetika, orduan guk, hola, egon besterik ez dakau, gauzako gertu arte, baina ez da hola, askuntzan badare, garezurra hortzak baraia azten da, segun eta ze funzio aukitzen dituan horrek. Funzio horiek zeintzu dia barnazketa, ondo murtxikatu batetik eta bestetik, titixa hartu edo biberoia hartu, horiek dakizu zenian, joan lehikezu pixkat, txikitzatik ikusten, zer falta dago azkuntza honek, hori potentzia, hori... Hemen dakau, Iban eskualtza, oso ondo irutezat eskualtzatze hori. Bai, Jose Iban, aurrera. Klasien beti isotzen dut, amene bai. Egunien, zema eta aldiz garbitu ordie hortzak. Zenik beti dudio kitzet, o bazkalu dago garbiu, goizo garbiu, gero berrize garbiu, askotan garbitzio. Jaten, badozu 3 aldiz, gaur egun ayuno intermitente tolako baragueltiak ere modan darela, sartzen, baina... 3 aldiz, ordutik behin, ideala da. 8 ordutik aurrera, hauan, katiatzen hasten dian bakteriak... Los paluegos esatean. Los paluegos. Eta bakteriak. Petxubi eta jandakon gero horreatzei. El de pavo, pavona jatezunin horreatzei. Pollonak ez asko. Hau da, parrandak eta esan dozu ezen moduan, ordu batetik aurrera ja, lo mejor de cada casa esaten dana, gertzen da bauen berdina. 8 ordutik bera, gertzen dian bakteria horiek ez jakuz interesatzen. Hori, bale, ordu manejatzen duzu zepilloa eta esan dut. Ahoa zaintzen dugu oroa. Bai, ni saiatzen az, agine garbitzen eta, bai. Ni pegatzezun nezezerren beti emati hortzen. Arrituko zinaken nire nezezerra ikusiko batzen du. Aipatu duzu, Eider, nola 8 orduro komeni den bere zortza garbitzea. Bai. Udan gaude. Bai. Guazen egun pasa, arat eta unat ibiltzen gara, ondartzara, egun guztia. Zer egin liteke goera guetan? Egin liteke zerbait? Bai, badare jateko batzuk, edo gogorrak dialako, eta gauzako gogorra jaten ditugunean, hauan gertatzen daula autoklisis izena dakan gauza bat. Autoklisis, bere kasa garbitzen dala. Jateko gogorrak... Pirolisia bezala? Hori. Labeetan? Bai, tal cual, hori da. Bai, adibidez, intxaurrak, gogorrak dira. Intxaurrak jaten baldin badoz, jatordu bukaeran, intxaurrak azta pixkatekin. Bai, ni fana nahi zorena. Hori da, hortzak bestekoa ez, baina ondo gelditzuko dira hortzak. Bai, zagarra beste basiko bada. Zagarrak dauzka polifenol deitzen dian gauza batzuk, ahoko plaka hori katiatzen dana, apurtzeko gaitu. Eta barkatu, ez alda errexo, ez dakite, hola, nahi... Esan, zorautan hola, ematian ez ezer txiki baten adibidez, beti hortzetako zepilua da pasta. Ez dakite? Baina, momentu batzuk ez da nerreza, ondartza baten zare... Ez que nezezerratera eta ondartza. Gero jungozea etxea. Eta gero, hauan daukazun hori ondartza, nola, ez da polita hori. Nere ondoan ez egin, ez. Ikusi zaitut hola iten eta pixkan ez demonit. Baina, sensazioa, adibidez, saro deira joaten garenean, eta gero intxaurra jandakoan, egun guztia, eta gau guztia, eta ibiltzen gara porai, eta nire sensazio beti izaten da, jode, ahoa daukat intxaurrekin. Ez, baina da intxaurragatik. Baina, kontuz, pirolisia egiten du intxaurrak hauan, eta ona da, antza. Bai, autoklisis. Autoklisia. Azteneko galdera egin hori udan gaudela eta programa udaku edanez, udan helatu asko jatea, eta nik askotan ez jaten helau ez hortzetan min asko emateit. Pikore asko, Hori ez da normala. Adiós! Iban, hartu ordua. Ez, mantekaua baino, ni mantekaua ditzen dutxat izozkixari hori, baino gauza ederra horik ez da, ni ere oso fana naiz, hemen zarautzen mundialak itzen ditue. Bati, me encanta. Bai, aldala, azukarrik ez, eta olako ingrediente kimikorik eta ez badukez, hobe.
baina hotza eta berua jasateko gai izan behar da. Gure haua, gure hortzak ondo badare hori jasateko gai dira. Iban, ordu hartu eta beste gauza bat esan behar dizet. Zitartu, ja. Eta irudi, nuen nahi atentoetean, ze udaran gaude, irudi batzu dazkau, eta udaran gauza raruak egiteitugu, eta hortzekin, nik uste peietz. Betu, modan daude hauek, Rosalia, nazioarteko referente bat, dudaik ez dago, eta beti gauzak ditu hortzetan. Dira gauza estetikoak, apaingarri estetikoak dira, hori ez da aparato bat. Hori da, hortera izatia aparte. Ez, dentista bat daukagu, Iban, utzi dentistari, utzi ortodontistari. Lehenko eider urten da, eta oin dentista. Eiderri horterizimo iruditze jako, eta dentistari ere ez da ona. Horrek metaloko bauen aukitziak, horrek oso toksikoa dia. Metalan gainazalak ere ez dia inleunak izaten, jatekoa gehiago katiatzen da. Txerrikeri bat. Txerrikeri bat? Honintza, zer jozu honi, aparte etzaizula pate gustatzen? Eiderrek esandakoarekin, danok akigunik egingo ez dudan gauza estetiko bat da. Ezke beti, gure amonek eta izaten zituzten urrezko hortzak. Bai. Ez alako egoten beste modurik jartzeko agin postizoak edo protesiak edo esan duzu hori gain ditu dugu eta oin adornurako ez dakizelako metal... Egon, barkatu, baina begotxuri antzak gustatu zaizkio edo gustatzen zaizkio Rosalia daramatzan traste horiek hauan. Edo ez dakit? Zein izan da eskaerarik arraroena? Osea, Rosaliaren gauzak eskatzen dituzte jendea edo beste mototako gauzak? Egiza da nik alor konkretu baten eitzen dut lan, umitxekisekin, edo bestela kirola rendimentu hobetzeko kirolarisekin, eta olako gauza xeledrerik ez tozte eskatu. Baina bai, behin akordatzen ez, telefonoan nik hartu neban, eta deitzu zoztela esaten, aspaldi, ondiokan pixkate... Rosalia zen ez da iztitzen. Baina ni lanean eman ja. Eta... Beste belaunaldi bat? Belauneko minez nau eta emoida zutxanda. A ber, dentista naiz. Nik badakitola dala, kariez bat noiz daukaten badakit belauneko minez azten naiztelako. Eta egia zan? Ni gelditxun zan txokauta eta turri zan, tikoan medikoa zan, oso ondo zekizan ze gertatzen zan bere gorputzean, orduan on jaztitxutitzen, baina enpastiak egin, eta sendatu zan. Mes mediuma da pixkat behar. Hau da, fisiologia danak daka bere bai, hoxe. Oso ondo. Eider, zenbat gauza ikasitugun zurekin, eta benetan posturak bestia... Eta txikitatik zuzendu hortzak, posible da. Eta garritu, beste egun baten etorri zaiten mesedez, txanda maiozu Iban. Bai, behar dut da. Eta... Eider unamuno plaen txiarra, baina Ibarren daukazu zure konsulta. Hori da. Iban. Telefono gero eman txartela batuk ekarrako. Hoi da. Eskerrik asko, Eider, laster... San Ferminak gora eta beraritzen gara beti Iruñean eta Lesakan, baina... Pasai, Antxon! Antxoko San Fermietan izan zarete sekula? Nien aizuen ez da San Fermietan Iruñan, ez da Pasai Antxon, ez da inon. Egon nintzen behin San Fermietan Iruñan, baina grabatzeko justu programa batean asunto bat. Asunto bat. Gure kasako bideo bat. Lehen maitasuna azaritu gara, San Ferminak ere badira pixkat maite mintzea eban. Bai, Has probatu. Bai, ze merezidu. Eta Antxokoek ere bai, Oso bai, epa. Bai, eske timbria entzuten eta ja posti jantzen. Aterako gara... Bai. Gaurko bigarren lagunetako bidatu bila. Guazen, hemen aterako gara. Ez dakiz ez. Bakizu zein da? Aparkatu dugu furgoneta, aparkatuko altzuen. Furgoneta badaka. Ikusi de bortik, zehozea. Alde batera utzita. Oso ondo dago, baina furgonetak protagonismoa izango du gaur, gora bihotzak saioan. Gonbidatu alaxe iritsi delako eta alaxe ibiliko delako gainera, ez du da guztian zehar, baita bizitza osoan zehar bera furgoneta batean. Bizi baita. Alde batetik bestea. Eta oantxe etorri da gure platora. Julen Aspe, jaun Andreok, gora bihozak, gora zu eta zutarrak. Haupa, Julen. Kaixo, ondo. Beti aplazer bat, zua urtea. Berdin. Tipo alaia, irribarrez beti. Halo, ja horregatik, emeste ximur ikusiko, ximur guztizek, emeste... Ematen duen espozik, beti. Eta? Nei hau guztau? Aupa, Ja kolore barik, eta hori lavadora gutxi pintxo zera nik furgonetan, Eta landa behiaga ezgaztaute, Eta bakarra lakazu ba? Ez, bakarra, sortxi berdin. Baina dena daude igual. Dena daude berdin. Baina ekarri dukeien arabildu duna. Furgoneta, zarautzen gaude. Hora, 5 minutura aparkao, tio. Dana gotaz beteta, 5 minutu ibiltzen hona el txeko. Ixerri tanta dana ya. Ez. Bueno, ja gau ez. 5 minutu, urrin aparkao. Furgoneta ondo dago. Furgoneta ondo. Zulato bat izetute deko. Erakutsi hortzak. A ver.
Oso ondo ditu. Handizek, palit handizek. Beraz orain hortzak erakutsi zanterako dugu argazki bat nolaz gero saretarako. Hola, posturio bezala, Vale. Aupa, hi! Aupa, hi, esango dugu. Aupa, hi. Aupa, hi. Aupa, hi. Sinitu emoteot, Eta gola bihotzak, Julen Asperekin. Zatoz, Aspe jauna. Guazen! Hau zida eta gure etxea, ongi etorri. Jarri hor, lasai. Julen, nahi lekutik. Julen, zuretzako toki pilo bat. Iban García. Julen Aspe. Julen, Iban Aspe. Eta... Gaur, kalaminuta nahiko zuez. Julen, Ahí da, guzu. Egun bat bai, eskeriko. Julen, handakagu Begoña. Aupa, Begoña, zu, hola, pistaz ikusita, pistan lehenko pistan ikusita. Bai, zer dakit beragaz. Zer dakit? Zeuretzea, gurpil batzuen gainean dago, ez da? Bai. Beraz badakit norden, badakit. Horren meritu edeko ezagutzen zaitu horregatik, izango da merituren bat. Bazen hori zehazte da. Zu bizi zara? Bai, ni furgonetan egon azla urte biztenan Bartxona erdixen. Furgonetan? Bai, furgoneta gaina forasteroan Katalunia junintzen. A conquistar Katalunia en una furgoneta. Eta humorea egiteko asmoz, intentziotan? Bai, berez monologista bezala karreria seguren eban, eta horretako, gara, neukan hasieran bertan pisu bat paketako dirue. Eta esanen ba, furgoneta erungot. Eta antopa honean nire lekutxue, furgonetan bizi, eta ondo, apurke, oso ondo ez dakit junjatan, zari furgonetan bizten jarraitxot. Bueno, denbora dago, egun baten txalet baten bizitxi, espero. Baina humorerik ez dugu galdu. Hori, ez. Furgonetatik txaletea. Hori da erronka? Bueno, nire lehenengo proiektu furgonologo izen zan, igual urrengo txaletologo ondo gongo zan, eh? Jungo gea, txaletologo ara. Humorista bezala karreri eda, oza, humorista bezala ikistea jumertzen nula karrera bat. Karreri eda humorista izateko? Ez karreri inbierda, oza, picar piedra. Por micro zabales. Carrera profesionala. Idatzi, probau, que no te rían, aldatu, berriro berriratzi. Vale. Bai. Ondo. Eta de la calle. Julen, gauza bat, guain monologoen kontua euskeraz gori jan dago. Baina, esango zenuke ja goia jodula, edo guain dikan karrera luzia dakaula gorako. Bai, nik uste badeko lau nion margena. Ez ni adibidez bebai, aurreko aztien, oina asinaz lehenko euskeraz, lehenko ikuskizun egiten, zura naiz eta gentona da, bai. Nik uste da nion, guapo da boin egon da mugimendu hori, Jon Plazaola, zura nahi, eta hori, nik uste badeko la margena, eta ostia, zatik ez, nion gora junako da, seguro. Eta neska da biltza baita ere, esan beharra daukatela da, Ana Goitia, Maria Blanco, eta hue dena da biltzate. Hori da, herri. Bai. Zu oraindik ere furgoneta hartu da biltzen zara, egiten dituzu showak oraindik, Julen, furgonetarekin, furgologoarekin saitzen duzu. Bai, oinudan hori, furgonetan jutena, serri, eta hor, areto bat montitaot, etxiz gain hori, areto bat da. Osa, nire etxeko alkilerra, zu guru zutorri, pagobio zu tasa de vivienda y tasa de teatro. Baina bai, hortik idot nire ikuskizune. Ze, hor publikoaren aurrean jarrita, aurrez Barkatu, Julen! Barkatu, hemen arniar matxiki bat. Listo? Nire etxeko bezinu edatu, jesu. Orain egin behar da. Utzi det, listo, barkatu, Ondo lago? Bai, ondo. Jarraitu ezaket ez da? Ui, arpei aldatzen nahi zaizu. Vale. Zeari nintzen esan. Bai. Publikoaren aurrean, parez pare jarreta. Bai. Publikoan jende asko dago. Ikaragarri pila, zu bakarrik zaude. Tensio momentu horietakoren batean sekula bukatu behar izan duzu zure showa espero baino lehen, ala beharrez? Ez, nik hori inoiz. Azkenien, bakizu zer emostan furgonetan biztiek, da erderazteko te esaldi bat beti apuntaute, vivir a partir de lo que hay, no de lo que te gustaría que hubiese. Nik azkenien, txiste bat bota, barra iten bautxue, barriaz jolazte oso. Barrez batxu iten, hori azu errealitatien. Hori ondo hartu eta erizu aurria. Eta hori danakin azkenien furgonetan hainbesta berisa, nun dutxa bezdakizu, lavadora nun ipini. Ikusuz gauz asko, ez behar batxu bai pasan dire, eta horrek emozta, prozesu pertsuala oso politxe, adaptetako, adaptetako, eta hori humorera bai proiektaot. Bai, oso ondo. Iban, oso ondo ikasita. Oin, aizeara prozesu pertsonala eta gaur justu maitasunatik egara izketa. Ni galetu. Gaina udara da. Eta udaran, maitasuna gore jantakau. Hori da prozesu personal zaiena, maitasunek iratorrena. Julen Aspe. Zu furgoneta daten bueltak Euskal Herrien ibilitxe da Bartzelonan da kanpoen da. Claro, en cada puerto enamorra esatean bezala, asko enamoratzeztea zu hor. O ya tienes zura asuntu, Bueno, ha ido cambiando, ha ido cambiando. Aldatzen gutea. Osa, portu bakoitzia maitasun desberdin bat. Sí, aldatzen junda nire estado zibile, ez? Bai, ez, hor... Furgonetan bizite bai izan da egitxe Bartxonan bizite nik esaten ebala, osea.
ena hau eser sortxeko, furgoneta baten bizinaz. Claro. Eta gaina aukitzen eban hori buruen bebai, ni berez normalana, ni bakit pertsona normala izaten. Hau más... Berez? Salero eta, baina, berez, bai kontxintxa bat, elkarri zedan mantendu aldot, baina bai kontxiente nintzen, ostia, neska baten gana noie, eta kontako txat, Bartxelonan hor kalien bizina zera furgoneta baten. Ja. Osa, ja, prejuizio guztizek aktiba bengo jakoz, eta, karo, hor... Eta? No, aukidu da gauza. Aukidu da zu! Lekun baten du txominaz, hay que ligar. Hay que ligar. Baina, ez zaite aurkezten txarra iruditzen, honintzan, norbait etorriko balitza izu esanez. Haupa, ni, bestea, hori, eta bizineiz furgoneta batean. Garai baten irudituko jaten terrible, baina behitu gaur egun, igual nire ondoan dauen pertsona bat bepizkat gauzak itxigaz bizidalako, esango neuke behitu, igual da ezagutzi meneste den pertsona bat. Gai bada furgoneta baten bizitzeko. Eta zoriontzu izeteko, behitu. Julen bada bioetako bat, pertsona normala dela esan du. Urrengo galdera, egingo dizu zuri, hemen ja aipatu den umore gile handi hoietako batek. Presto duen? Venga, banago. Botazak. Julen, artista ondo ezagutzen gara. Baina gogoratzen duzu gu nun ezagutu ginen? Edo nik zu nun ezagutu zintzudan? Zukal Herrian saioan, zure familiaren gaztandegian gaztak zelako onak diren eterakusten. Bai, ez da? Ze zuri gazta asko gustatzen zaizu, ez da? Kontatu benetan, gazta gustatzen zaizu, ala ez. Gora bihotzak! Haupa, Diana, makina. Eta gora zuan, agoitia. Ikusten nahi da, mezua bidalegit. Bai! Ana! Oso baizteate! Haupa, Natxu. Haupa, Ana. Eta erantzu jozu galdera. Ella eta guztan eser gazta. Eser baina eser. Eser? Eta nire txikitatik hor baserri zen esinaz, eta mamak zein txostan, eta mamak gazta iteban, gazta ibiasabita, kerizara baserri ze. Eta egun osue bera basargo izetan, eta bera gazta manipuletan hor esne hartien eta usein, ostra. Eta gero amak itxin bai gazta gauki, eskuekin ikutu dana ikutu, antikeso. Antikeso. Eskerrak atzo etzinan etorri, ze bestela jarra gendekan. Gazta zingura duta bizi eta ez zaizu. Horrek iosta efekto txoke, tío. Gazta ez, eta San Ferminak? San Ferminak bai. San Ferminak bai, ze ondo. Bai? Zeatik, San Fermineta guaz. San Fermineta guaz, zuzen zunean, nerea mazo. Nerea, a ber, nola dago horran bientia, mesadez, zai guztu. Jende asko! Gabon, kuadrilla! Jende asko da Oruñan. Hemen gaude Gaztelu plazan hain zuzen ere, bi arrasiko dira San Ferminak, baina alere iria bete-beteta topatu dugu eta arratsaldetik gainera bertan egon garelako. Gaur 40 principalesen San Fermin sesiona daukagu, segulako ambienta dago, jendez beteta, gazteak, atzerritarrak, helduagoak. Eta hemen, Iruñako kuadrilla badaukagu, neska, gabon! Kaixo! Zer modu zaudete, kontatu zein da zuen gaurko plana, zuen San Ferminetako plana? Etorri gara ikustera ambientea eta prestatzeko San Ferminetako. Eta, gaur los 40 principalesen kontzertu daukagu, eta, ze egingo zuen, zein da zuen gaurko plana, zehazki, gustatzen zaizue dantzatzea? Gaur pixka bat abestu eta ja bihar atomen. A ber, nola egiten duzuen dantza? Eta gu arratsalde honetan, bertan egon gara ikusten nola prestatzen zituzten, nola jartzen zuten puntuan San Ferminetarako detaile guztiak. Ikusi hurrengo bideoa. Arratsaldeko 6ak dira. 24 ordu baino gutxiago geratzen dira San Ferminetako txupinazoa emateko, eta dagoeneko jendez bete-beteta dago Iruñea. Jai giroa arnasten da hirian. Balkoiak, tabernak, peinak, dena prest dago gaurko egunean zehar azken ukitua ematen aritu dira hiritarrak San Ferminei hasiera emateko. Gainera, mundu osotik datozkigu atzerritarrak, mundu mailan ezagunak diren jai hauetaz gozatzera. Omaha, Nebraska, and he's from Texas, and he's from Nebraska too. So I'm from Denver, Colorado, in the USA. My husband is here to run with the bulls. The running of the bulls. Atzerritar asko etortze dira. Batez ere igiriei, ez etorri txanklekin, eta bai, poltsan ongi gorde. Beti ezala, uztaiak 5 egiten dugu bazkaria lagunekin, eta honei igotzen gara, ambientea ikusterat. Lanian egia, prepatzen egia, festetako dana antolatzen,
dana eukitzeko prest, da gogokin. Dana prepatu behar da ondo, dana eukitzeko ja bilar dana amabitako dena eukitzeko prest. Así que bai, lan bizkatin behar da, baina bueno, ondo. It's a beautiful city. Buah, zein bidea. Nik nahi dut, hiriburu politak, festa politak, eta bihar, hasiko dira, bihar. Eta bihar, zenor beste irrati bat aipatu da, bihar gazteakoek zuzenean kontatuko dute txopinazoa. Bueno, eta ETV baten ebai, Zezen inglesen nola esatea? Bull. Bull. DJ Bull. Osondo. Eta Nafarra Red Bull orduen, ez? Julen Aspe, honea zeo zerta etorri zazu, ez da? Eta kamiseta hori ere zeo zatik jantzi dezu. Aupai. Eta aupai, zer da, konta iguzu, ETV bin, ez da? ETV bin, estrenatako zeu urrengo astean. Urrengo astean, eguaztenien, asteazkena hemen, hemen zaren zetu. Eguaztena, ez? Euskal Herriko leku askotan, eguazten. Bizkaira bota bierdugu, Konta iguzu pixkat. Urrengo eguaztenien hasiko da, ja, eguazten erongo da, gabiko 10 erditan, eta hori, azkenien, nire bizitzan zier Bartxolan bizitain beste bizi izendua zen bibentxa horretatik, programa bat olago usatataot, hori, labadorak nun ipini, sare sozialetan jarritoztien gentien etxien, gauzak konpartitu. Hori guztia ikusten iruditan, ikusi nebali mazte, baina zu jarraitu, esan? Hori da, aupa-in, datorren eguaztenetik aurrera ikusiko duguna, ez da? Bai, da, hori, errealitatetik jaiotako programa bat, eta hau ondo pasau, jente asko esautu dut, eta ber, niri posposik nau lortu dut, azkenien 3 urte segonaz, hori, bizi zenaz, sortxeko. Azkenien, nire estimuloek ziren, nire bizitzan gauzak pasetie, gero zer kontau izeteko, ez? Eta azkenien zer kontau hori, aupai programan bihurtua. Detai batekin fijo nahi zemat, korapio jeskotu, Amagos, temezazpi... Hori mania bat diko, Osa, korapio pilo bat, zapatillai. Horregatik, nik esatena futbolista izen gure neban, eta horrego nintzen 3. mailan eta nintzen helu nik uste dut zelan lotxene bazan zapatillak, hanka oxigeno barik azkenin nola, nenek izatero galoia emoten. Por cierto, sare sozialetan, badakigu jarraitzaile pila dituzula. 75.000 eta 600. 75.000 eta 600 jarraitzaile Instagramen uste dut. Jarraitzaile guztiek ez dakitena da, haiekin batera erronkak egingo dituzula edo haiei erronkak luzatuko dizkiezula. Aupai, Denei? Bai, bitadibes izango txuet. Hemen, titularra bezala. Venga, primizia bota. Titularra. Zenba gustatzen zaizkigun titularrak Zuentzat dana, zuentzat hemen. Eman. Gauza da, kapitulu hau gaitzateko tematika bat, tematika sozialak izan dire, bat. Amatasune, aitatasune, sexualitatea inkluso oso politikatu dana. Bitu, ja beste guztia astu jataz. Importantenekin gogo. Vida nomada, maitasune beha ikutugu. Eta maitasun kontuen, beti gauza realitatetik izen da. Niri sare sozialetako gentiek proposamenak bota ostazan, eta nik horrek hartu duaz programa iteko. Eta maitasuneko proposamena izin zan, sare sozialetako batek izan Julen, quiero que me montes una pedida de mano. Eta programan hori hilue izen da... A ver, berak norbaiti eskatu nahi zion ezkontzeko. Bai, bere mutilagun nahi, bai. Eta berak esan zizun zu izateko, kao... Celestino, no? Bai, ez esan arun apaiza egiten du. Edo alkateak. Alkateak, hortaz itzengo dugu. Horregatipa. Ez zama Begoña izango. Zein, Begoña? Begoña zan izango. Begoña eskondute, saben, ordureko. Vale, ez bazko ere. Lagun zenion jarraitzaile bati, zure jarraitzaile bati, bere bikotekiari ezkontzeko eskatzen. Bai, eta nik hor bide horretan, junaz izautzen jende ezberdine, jende ezberdin horrek konpartidu eta bere maitasuna iburuzko ikuspuntu ezberdine, eta gero danak batia, intxeuen hori, zuzenezko eskontxezkara, zuzeni izen zan gainea. Jakin dezakegu? Hori ya spoiler, hori ya ikusi biko zue. Zuko bajon gozea, invitado bip bezala. Ba, espero, a ver, urren urtien da, ez badige dibortxago niño, ba... Bueno, eguazten gauetan edo beste batzuentzako asteazkenetan. 10 erdietan hasita, ETV. Wednesday, nola da, Wednesday, bebai, Ingles bat igual badago. Wednesday, hori da. Aupa, trilingüe. Hori oso ondo daki, inglesez. Wednesday. Good Wednesday. ETV? Ez tetetxu. 10 erditan. Txen jalpaz. Txen jalpaz. Jenga, hortxe ikusi. Hortxe ikusi. Ai, beti egunero TV bat, hogeita labordu. Lehenengo gora bihotzak, eta gero bukaeran, bukatutakoan, zuzenean, ETV. Hands up.
Gora, Bueno, inglesakin. Ez dakit dejan zap obiotza gora, baina guk beste galdera badaukagu zuretzako. A ver, zer datorren hain. Beste lagun ezaguna aurrera. Haupa familia, kaixo, ze moduz, Gabon, Miren, Gabon teie, bueno, aspe, zeuretzako galderie, badakite kilometro asko eta asko mordu eitxe dituzula eta hain dituzula furguaz, egingo dituzula etorkizun bizkor baten be, eta imaginatzen dut nazioarteko txoko leku toki asko bizitau dituzula, baina baten bat ondiokan pendiente dakazula, bizitatzeko ikusteko, ala deskubritzeko. Zein izango zan, zein ezagutzia guztoko jatzun, ezagoztazue. Familia, patxo handi bat eta gora bihurtzen. Txurru! Zer maite da un txurru, Egoiz txurruka gallo. Txurru. Erantzuna? Ez pentsau eskutzen asenik, azkenin furgoneta sarra da, ja kilometro asko esintxasin, bestela, kados por tres averia, hori tallerretan da gehien egoten asen lekue, baina Latinoamerikan nik uste dut egun baten ferri bat hartu, imagino, haupai Latinoamerikan, hori Eskatu. Nola izango izateko? Haupai Latinoamerikan, mesez. Haupai, eta, bueno, gora bihotzak ebaina eban lemazte. Hori, dano furgonetan, enplatu bierri nilunea. Zekerra esko mandizu furgonetak zentzu hortan? Alegia, utzi zeitu noizbait errepidean hor... Asko. Baina horrek bai, pertsona bezala asko lagundu ostazten. Azkenien, ja, aberisa, ja, nik esaten, dekotela positividad enfermiza. Ja, a veces, batzutan pitxatu, ostia, soziopatana, solo que sea, aberisa pasean danien, ja, posita hor, broma egiten eta esate, ostra, ja, horrek bez, eso está afektutan. Horita irajatzen artei batzutan, bai, batzutan. Gehienez ere, zema jende sartu duzu zure furgonetan? Gehienez furgonetan? Barruan, Zema jende pasada hortik? Paso da, lagunes, Sartu. Bos bai. Bos, lota... Lotan. Denguzu txikizu eta erunduaz askotan. Bai. Orgiaik ez du hasin, Orgiaik ez du hasin, Banan be nahiko zein da. A ver, beste erronka. Oira, pasai Antxon. Sanferminak jasi baitira, Antxon. Eta bertan ditugu, ustez, bigarren irukotearekin, bigarren taldearekin, bigarren erronkarako prest, Ander Elordubi eta Karmele Gizasola nahi duzuenean. Ui, hau epila bat dia? Hau Gabon, ekipo, Gabon ikusten zuleok, hiru ez, orain, lau gara, hemen giroa animatzen ari da, ez da Karmele, eta nortzuk ekarri ditugu. Mikel, Jorge, Victor eta Ander. Ander, noiz baita aritu zarete harri jasotzean? Inoiz ez. Baina indartzu ikusten zara? Oso indartzu, rekorran bila. Rekorra, atzo egin genuen amoroton, 30 jasoaldi Karmele lehen. Orduen oin, beste 2 minutu deko zuez, rekorra apurtzeko. Zuen eskuda, bai mutila? Rekorra 30 jasoaldi dira. Platoan, 30 bilatzera goaz, ea 23 ere gainditzen dugun. Orduan, egin hilara gaztek, venga, danak animatzen, nik kronometroa hartuko dut. Nik ere bai. Vale. Faltari gabe. Zuek platoan prest. Bai, Etxean prest. 3, 2... Denbora! Bat! Lehena! Beitu me oie, oso nahi animatzen. Ze ambiente, Antxon, Bi! Hori erdizka, Bez, ez eman. Oso Karmele. Abiadura hartuta goaz. Deman indio? Ai, Karmele. Gora! Lau! Honek beste ba nahi duen. Bega, Jorge! Oite garrazoia, Jorge. Hiru ez, demat? Lau, bost... Alergiakin hau. Seigarrena! Hemen, Antxon indartxu! Minutu erdia pasataian. Bigarrena! Nik esate... 40 segundu! Apa gora! 6! Pisutxi lau! Sortzi! 40 kilo parrilla da, 40 kilo, Bukantzako genuke Julen, 40 kiloko... Minutu bat goaz! Keba. Apa, Jorge! Niko 30-marrekoa, erritxikin ezin izan du. Zertarako nintzen. Gero berriz ere botatzeko. Minutu eta 5 segundua. Minutu eta 20 segundu. Hauek afaldu dute gehiagi igual. Amairu! Hau ba, 40 kiloko harria, amala!
Minutu terdi! Amabo! Onintza, zu juez. Horra! Gora! Mira! Oso ondo! Hori! Zemat? Azken segunduak, Amazazpi! 15 segundu falta dira. Neska baino gutxillo. 18! 10 segundu! Orduan. Emeretzi. Ez? Iru. Denbora. Bueno. Laukote. Hogei jasoaldi, ez da marka txarra. Carmele, zelan ikusi doguz? Carmele. Moduen gauz. Orduan, teknika? Bazu bezala zu baina hobeto, baina, bueno, gustora. Eindako lanakin osak ez horian amutiak, Bueno, zuek gusture. Bai. Bueno, hori da garrantzitsue. Ikusten dugu, 20, 23, 30, bueno, markak, badire marka ederrak. Bihar, Iruñara goaz, Arrillagaz, Sakuagaz arituko gara. Eta, bueno, hemen herrikiroletan beti gusture, ez da? Hori da, guri ezerdan erakutziz. Eskerrik asko bikote gabon pasa eta gogoratu, 20, 23 eta 30 jasoaldiko marka duzkagura. Momentuz, Amoroton eta Pasai Antxon bilduta. Gabon pasa bihar Iruñan, San Fermietan. Aio. Agur pare. Animo, deskantzatu hartu batzen. Esan beharra da ona, esan beharra dakat, Amoroton. Claro. Bi taldek 30 atxaldin zituzten bilak. 30 bilak, bi taldeak. Eta gaur neskak 23 eta hauek 20. Oso ondo, bai oixan. Margeri mierda da gero kontrol da alkoholemia hori da gero, bestela kale gara. Azken honek positibo mongo bien, Baina arauak gu jartzen ditugunez, dena legala. Edo ia dena da. Zergatik ikusi behar genuke Julen Aspe datorren eguaztenetik aurrera. Hau bai, eta bebin. Bueno, igual ez da ikusi behar, edo bai. Bai, bueno, hori, bakoitzak azkenien denporaz, baina... Azkenien ikuste dute eltzen dana da... Dekogun beste eslogama da erdea esango, baina... El mundo está lleno de buena gente, solo hay que saber verlo. Ez? Ikusten jakitea. Hori da, Gaurreko egokiak jartzearen garrantzia. Nik uste dut horrekin lentillak igual gehiago, baina... Elegante. Guk ikusiko dugu, guk hau bukau ondoren ikusiko dugu, zuek ez dakit, onintza... Ikusiko dugu baitare. Oso ondo. Mila esker etortzeatik. Onintza Iban Egotxu. Zuei, guri atzatik. Eskerrik asko. Julen Aspe, eguaztenero, 10 terrietan hasita, eta bebin. Hau pai! Hau pai! Ez gora bihotxak, Laster bat, eta gora bihotxak. Itxoin, barkatu. Bai, esan. Azken orduko albiste bat iristen nahi zait, bai? Oso ondo. Primeran, konfirmatzen diate, bihar ere eguzkia aterako dela Zarautze! Gora bihotxak!